Ongi etorri Mindarako podcastaren laugarren atal honetara, leku bat 1000 istorio. Elkarrizketa programa honetan, elkartearen erabiltzaileek beren bizitzan zehar egiten duten ibilbidea ezagutuko dugu. Gaur, Mindara elkartearen informatika gela honetan, Mindararen erabiltzaileekin hitz egingo dugu lan egiten dutenekin edo lana lortzeko prozesuan daudenekin. Entzun nahi diegu, zerk ilusionatzen dituen, zer kostatzen zaien, zer ikasi duten jakin nahi dugu. Eta Mindara elkarteak ibilbide horretan izan duen papera. Ane Asensio, Peru Errementeria, Iker Recuerda eta Mikel Vega gurekin daude, ongi etorri. Kaixo. Bueno, Mindaratik ezagutzen duzu elkar, ezta? Bai. Bai? Baina lagunak alzarete, kuadrilloan ateratzen alzarete? Bai. A ber, bai, gu kuadrian atatzen geha, minon, karo, baita ere, badaude beste pertsona batzuk Mindaran ez daudena, baina gurekin geratzen dira. Oso ondo. Eta batzuk ez dira gehiagotan ez. Batzutan geratzen dienak. Eta baita ere, ja batzu lehenagotik ez zen gaia, antolati eta itxatik. Oso ondo. Bai, txikitatik. Txikitatek. Benga, lehenik eta behin, aurkeztuko gara. Bai? Jakin nahi nuke zenbat urte dituzuen, non ikasi duzuen, zertan lan egiten duzuen, eta zein diren zuen zaletasunak. Aurrera. Kaixo, nik Iker dut izena, 19 urte ditut, errenterian bizi naiz, eta anai bat daukat izan, eta nik ikasketak inituen haurrezkuntza Markolan hemen, justu, ikastolantan. Gero ikastetxea Koldo Mitxelena, eta batxillergoa, ze nik musika artestenikotako batxillergoa egin nun, Usandizagan. Eta oain taeren ikasten ari naiz antzerkia dela tailer bat bezalakoa, eta 3 urtekoa, eta gustora egia esan. Eta, momentuz lanik ez, baina espero dut hemendik gutxira lanen bat edo sortzea. Seguru baietz. Zaletasunak, musika? Zaletasunak, musika, pala ere, pala kuadrilla bezala batzen gaitu, ze gero adibidez, batak besteari elkar animatzen diogu, eta partiduak daudenian eta bar, ez, besteen aurka, eta gustora. Oso ondo. Mikelen txanda. Venga, guazen. Ni el naiz, 22 urte ditut, errenteria naiz, eta txikitatik odete antzolan hasi zen dut, gero debatxe da pasata Olo Mitxelena da joan nintzen, antxe ato nintzen debatxe hori eta gero horti joan nintzen erdi maila aztera, otasuna joan dauden pertsonari zuzendutako o arreta, eason, politeni oan, eta, jado zeletasun aldetik, pala, baloia bai aitet, eta antzerkia. Eta, erbezala, oan ez nago lanien, baina espero aurrera gotaten badin, lana topatzea. Oso ondo. Peru, zu lan egiten duzu, Bai, ezta? lanean Carrefourren, hasi nintzen Orerete ikastolan, gero pasa nintzen Gamonera, ezagutu nuen gero Ane, eta gero saltu nintzen Pauso Berriaken, eta Pauso Berriaken diesker nago Carrefourren lanean eta. Oso ondo. Eta zure zaletasunak? Pala eta balonmano. Oso ondo. Venga, Ane. Gaizten nianen naiz, 24 urte ditut, eta txikitan Oiartzunen bizi naiz eta Oiartzuneko ikastolan eko nintzen, DBH-tikan, eta DBH-etak gero juniten Gamonea como aprendizaje de tareas. Vale.
eta ekoniten 4 urte, eta gero juniten como Lasai, gaztelaniaz. estudiando. Mhm. Eta gero lanean eko naiz. Oh, Eta nago orain lanean elenterian Agustinetan fonoformazionen. mhm. Eta egiten dut como archivando, fotokopiando, papelak dagoenean kajan egiten, eta hori. Oso ondo. Eta zer gustatzen zaizu egitea gehien astean zehar? Iker, adibidez. Astean zehar, ez dakit, gimnasiora joatea, ingelesa, pala astean behin egiten dut, baina asko gustatzen zait, antzarkia ere, nagoenakin gustora, egia esan. Mikel? Nadi lagunekin egotea, eta pala, nahiz eta astean behin edoi, eskubaloia bai, nahiz eta astean behin edoi, eta antzerkia bai, antzerkia asko maiteet, nahiz eta astean behin edoi ere bai. Ane? Pues astean edukiten dut como deporte. Kirola? Kirol asko egiten dut, eta aste ostialetan egiten dut dantza niesenen, eta como dantza contemporánea. Ze ondo. Bai. Peru? Lagunekin, eta ere bai, pala eta balonmano. Oso ondo. Lanean zentratzen gara, Ane, orain Fondo Formación Euskadin ari zara lanean. Nori hasi zinen? Pues 3 urte lanean hasi nintzen, eta egiten como fotokopiatu, Bai. eskaneatu, Bai. Lehen kontatu duzu, bai. ezta? Bai. lehen. Oso ondo. Zer gustatzen zaizu gehien zure lanetik? Pues atsedena egiten nunean dena junto, dena egiten dugu como merienda junto, eta hola, eta hori. Hori, oso ondo. Eta zer ikasi duzu hasi zinenetik? Pues Ez dakizu. ez dakit. Bueno, pentsatu, bale? Vale. Txikitatik esaten duzu ile apaintzaile izan nahi duzula. Zer gustatzen zaizu ile apainketa? Pues mostea. Mostea, ilea Mostea, como masajeatea, como, ez dakit. Eta imaginatzen duzu zeure ile apaindegian? Gustatuko litzaizuke? Bai. Jolin Ane, hurrengo, ia apaintzaile bihurtzen zarenean, gu zure ia apaindegira jungo gara, Claro. Hombre, Bai. Ane, zure egunerokoan oztopoak daude, hala nola gurpila ulkian joateagatik leku batzuetara sartzea. Hori gertatzen zaizunean, nola sentitzen zara? pues gaizki, Gaizki? eta un poco gaizki. Gaizki. Eta zer egiten duzu une honetan? Pues, Haserre... Haserretu,
como están como están no, Aldatu gaztelan. como decirle a los que ay, no sé. Bueno, No sé. pentsatu. Ay. Zuzen dagoane, ezta? Bai. Ondo. Peru, zuk Oiartzungo Carrefourren egiten duzu lan, bai? Zertan ari zara hor zehazki? Saltzen naiz, eta lehenengo gauza, nijoa jaboien lekura, eta esaten diaten nun jarri eta jartzen naiz, laguntza behar badu, batek laguntzen diot, eta bestela esaten dit, beste aldean egoteko deponitzen eta hori. Oso ondo, baina tekstil arloan ere edo? Bai, Bale, deskansoa kontatu. eta gero, nijoa testil. Aha. Nago, ero kanpoan jaltzen arropa, edo barruan irekitzen kajak, ero alarmatzen, ero zaten diaten gauzak egiten. Aha. Eta zer da lanean hobekien ematen zaizuna? Reponeror jaltzea gauzak eta. Mhm. Beste postu batean egotea gustatuko litzaizukeela esan duzu. Bai, Zeinetan egon nahiko zenuke? en los galletetan, Ui, eta zergatik? edo por probatzeagatik. Baina ezin duzu jan, Ez, ezta? Agian egiten du... Ezin du bestela Hori igual ja ez. alatu dau. Estela kalera. hori ez, Hori ez, hori ez. Nagusiekin hitz egin duzu lanpostu aldatzeko? ez, Baina, eta egingo duzu? igual bai. Igual bai, claro. Egin behar du? Egan bai, Berak badu bai. No, ez. Zer beharko zenuke pauso hori emateko? Konfiantza gehiago edukitzea. Mhm. Bai. Lotxati samarra zarela esan digute. Hasi zinenean, kostatu zitzaizun ikaskidekin hitz egitea? Bai, Zure lanpostuan? asko, Asko. bai. Wow, Bi aste egon nintzen isilik, wow. eta hirugarrenean neukanean konfiantza gehiago hasi nintzen hitz egiten. Ze ondo. Eta zerk lagundu zizun lotxa hori gainditzen? Jendea zegoela hitz egiten eta Hori importantea da, ez da? bai. Zer pentsatzen duzu, Iker? Edo... Nire ustez, Pedro handunen zenela denbora hartu, eta usten, saiatu igual ego izen lehenero, eta goia denbora pasa ala, saiatu izan egiten ja pertsonein, ja lehenero aztanen, bigarren aztanen, baina ja hirugarren aztan ja, ja eskarmentua duenean, eta ja denbora pasa denean, ja harreman zen, jendearekin. Bueno, orain esan behar dugu lagun asko dituzula, Bai. ezta? bai. Zeinek diren, osea, Hauek eta bestean gureak etkoak eta Eta gero irungokoak ere. eta irunekoak ere bai. Eta txokolaikoa, eta Bai, palakoa. eta palakoak eta eskobaloikoak. Vale. Lagun asko dituzue? Bai, Da xente. guek bai. Dezente? Ni bai. Bai, Nik ere. Bueno, zentratuko dugu Ikerren. Iker, zuk orain ez duzu lanik egiten, Oingoz ez? baina gauza asko egiten dituzu. Gimnasioa, ingelesa, antzerkia. Zertarako ari zara prestatzen? Ingelesean adibidez, B2-rako, B2 firsta lortzeko, eta Zer ondo? oingoz ari naiz ikasten B2 punto bat, dala,
B2koa, baina lehen da biziko maila, ze dago B2.1 eta B2.2. Eta orduan B2.1 nago, eta lehen da bizi B2.1 pasa badut, B2.2ra aietzeko ez, eta gero ja hori lortutakoan ja firsta. Eta non egiten duzu ikasketak? Hizkuntza eskola ofizialean, Donostikoan. Donostikoan, oso ondo. Eta gero antzerkian, gustatuko litzaidak aktore izatea, baina karo, nik badakit aktore izatea oso zaila dela, ze gaur egun nire ustez lehen baino konpetentzia gehiago dago, ze jende gehiago izan nahi du aktorea, eta orduan plaza gutxi hartzen dituzte, oso jende gutxi. Zertan lan egitea gustatuko litzaizuke? Aktorea izatea, adibidez? Bai, edo bestelare kirolarekiko agian zer lortzea bai gustatuko litzaiakela. Adibidez, ez dakit, etorkizunen batean edo korrikalari. Ze korrikan adibidez, gaur egun munduko ehuneko 10 baino gutxio korrika egiten du. Eta horrek zer esan nahi du, konpetentzia maila baxuago dela, eta nire ustez, nire usteak dira, ez dira egia ziurrak ez zer, baizik eta nik uste dudana. Eta konpetentzia gutxiago da, eta orduan aukera gehiago daudela korrika izateko, ez? Hala ere, zu lasterketara batera puntatu zaitezke nahi badezu, eta orduan horregatik, hoxe. Eta, baina gaur egun ezin dut korrika egin, ze dakat fastitis plantar, ez dakizun zer den hori, eta saiatzen ari oraindik sendatu behar dut, ez naiz hasi, baina tratatu behar dut lesioa eta hori. Min handia. Leheno bai, oan ja ez, egon naiz fisioterapeutan eta Fernandon, ja pixkat egingo dut pixkat publizitatea. Oso ondo. Fernando Berauneko kalean. Kaixo Fernando. Kaixo Fernando. Eta ea norbaitek animatzen den. Eta, Hobeto. Ja hobeto, baina oraindik inbaret mugikortasuneko ariketak. Hanka eta hankari indarra emateko, oinari. Oso ondo. Iker, antzerkiarekin edo kirolarekin zerikusia duen zerbaitetan lanean imaginatzen duzu zeure burua? Lehen esan bezala kirolaria gehiago, ze antzerkia oso zaila da. Oso zaila da. Oso ondo. Bueno, a ber. Dena lortu daiteke, baina nire kasuan esango nuke oso zaila dela aktore izatea gaur egun. Bueno. Mikelen txanda. Bai, Zer moduz, Mikel? ondo? Ondo? Argi duzu aktore izan nahi duzula. Noiz erabaki duzu hori? Bueno, oso argi da zaila da oso zaila dela. Baina bai gustatu hori zaila ni jotxo gabe da ontuatu nintzen duela 2 urte. Antzerkian sartu nintzenen eta ontuatu nintzen maite nuela mundu hau. Eta zen zergatik ez. Horren alpentsatuta nahiz eta antzerkia jo bezala doi, gado igual astea, antzerkia, eta gado hortik aurre dago, igual irtera bat edo izia, eta gado, igual, suertea, da eten, baina, oso berro. Bueno, bihar serie baterako deitzen badizute, ze paper egin nahiko zenuke? Zalantza gabe gaiztoa dena. Ze nila inun ja oportunitatea gaiztoa den papera gaitako duela urte betean antzerkian. Eta oso ondo pasa nuen, jolaz pilo bat ematen du, atasunan nila ematen du edo bai. Eta nire pilo bat gustatu berriz ere gaiztoa den paper horretan sartzea. Ze ondo. Nator zurekin hortan, Mikel, porque al final a ti te pega más de malo. Egia da, jandaz esan didala, usten dauela, tipo, de bueno, nina enfinen oso jatorra, baina, gaztoa den papera eta, jolaz pilo ematen du. Eta nire pilo guztatu horrela paper horretan sartzea.
Oso ondo. Bai, bai. Eta zertan ari zara orain amets horretara hurbiltzeko? Ba, bueno, lehen esan duen moduan, antzerki daiteke, hobby modun, baina da moduan eta antzola da jotea dela 3 urtez, Donostian dagoela, erre dago azten. Eta, bueno, pues, igual saiatzen naiz eta jota emanez. Eta gero amaitzen badela, pues, igual zorreta izan dut. Baina, bueno, Oso. hoi denbora in. Bueno, Peru, Ane eta Iker, gustatuko litzaizueke Mikel telesail batean ikustea, serie batean ikustea? Niretzako bai. Niretzako bai. Niretzako ere. Bueno, bide batez, zeintzuk dira zuen aktore gustukoenak? Nieta oso argi, baina esan Arlos Huevas, da tode bat Barcelona oa, nun, bueno, aterazan serie atelan bat, izan hau dela Merli, eta oso ezaguna izan bai Espainian, bai Katalunian batez ere, eta gustatu zaiten bere papera, nola interpretatzen duen, eta bai. Iker? Ba, nire kasuan gehien gustatzen zaizkidan aktoreak dira Brad Pitt adibidez, World War Z, Gerra Mundial Z, osea oso famatua eta Bai. nik ikusi nun eta txundituta. Eta gero ere Nicole Kidman asko gustatzen zait, No confíes en nadie, dala neska bat dakana amnesia eta barez ditula gogoratzen beraren pasadiz bizitzan izandako pasadizuak eta pelikulak aurrera egin ahala konturatzen da bizitzen ari dela kriston kausa eta Ez dut ikusi, apuntatuko dut. no confíes en nadie. No confíes en Ne, bai, nadie. apuntatu ez. Ikusi da, Vale. Oso ondo, venga. Pues, Nelia, pues, zua, irabaziateko protagonista. Eta da, ona, aktore ona, Aktore ona. eta hori gustatzen zait. Oso ondo. Eta Peru? Galder irabazialtekoa zena. Eta telesaiez edo filmez ari bagara, zein gustatzen zaizue gehien? Bueno, zuk esan duzu ja. Nadi, bueno, nadi misterios o telesaia gustatzen zait. Orrun, bado edo banu, desaparecido, desarretuta pelikula, bueno, seria. Bai, bai. Asko gustatu zait, baina misterioa da, ni nahi misterioa pila gustatzen zait, eta, bai, hola, Oso ondo. Pues Nelia, pues, desakatuan gustatzen zitzaidan, eta gustatzen zait, como, tipo, pelikula berulezkoa, de romantikoa, komediak, eta, Oso ondo. ja. Peru? A mí todos tipos de miedo. Oso ondo. ba niri kontrakoa, beldurrezkoak ez zaizkit asko gustatzen. eta beda. Baina gero, osea, arraroa da, ze aldi berean, atzo Peru komentatu nion, aldi berean gustatzen zait bat, dela beldurrezkoa. Eta da telesail bat, eitzen dena From, dala Estatu Batuetakoa eta da superona. Osea, beldurrezkoa, pero no sé, que tuvo algo que me llamó mucho la atención. Bai. Baina Gerra Mundial Z beldurrezkoa. Bueno, gehiago zombi, Ja, zombi. baina beldurrezkoa ez da. Bueno, Ane eta Peru, gureak eta atzegik bultzatutako pauso berriak programaren parte izan ziren, bai? Zer moduzkoa izan zen esperientzia? Oso ona, Oso ona? niretzako. Bai? Harreman onak eukin nituen pauso berriaken, eta oraindik badaukat. Eta nire pausa berriko pertsonakin egiten, no sé, laguna. Claro. Lana bilatzen lagundu dizuete? Bai. Bai? Oso ondo. Denok zarete Mindara elkarteko kide.
nola lagundu dizuen mindarak lan mundurako prestatzen? Ba, nik nire kasuan nola, oraindik ez dut lanik eduki, bai. osea, ezin diot galdera honi erantzun. Bai. Ni berdin. Mikel, Ni igual. vale. Orduan, zuek, Eh, nola lagundu dizuen mindarak? Como Konfiantza handitzen edo ez dakit. laguntzen asko. laguntzen asko eta konfiantza. Mhm. Bueno, Iker, Mikel, esan didate voluntario gisa parte hartu duzuela Errenteriako ikastetxeetako sentsibilizazio jardunaldietan, bai? Zer moduzkoa izaten ari da esperientzia? Hasten zazu? Bueno. Venga. Ba, oso ono. Gaia da duela 2 urte han ja esperientzia pixka, bueno, izan un eda aparte nire bizitza hori astola da jotea, eta astolan. Duela 10 urte nola zapaltzen eta, bueno, ba, hor eman zidan eda, ba, idazlea ikusteko, eta, bueno, ba, oso pozik joan izan, eta gero, ba, sentsibilizazioa garen nola egin, ba, bueno, egia da ziren hori joan izala, baina gero ja martxa hartu nun, eta gero izan zatenean aurten berriz joan izala, ba, postasun handia, ja martxa hartuta nuen, beraz, ba, super uste da, Super egia zen. Zer egiten duzu zehazki? Ba, bueno, ni nire kasuan kontatuko dut pixkat esperientzia, Bai, Ze, bai. Karo, ni bakarrik oin momentuz joan naiz 2 egun. Ze aurrekotan egon duen nintzen gaixorik, eta ezin izan nun jun. Eta, bueno, ba, joan baino lehen, hasi baino lehen, ze gara, aurten nire lehenengo urtea da ba, sentsibilizazio jardunalditan, eta bar. Eta hasi baino lehen, sentitzen nuen ez ziatela kasurik egingo. Osea, umek aurrek ez ziatela kasurik egingo, ez dakit zergatik, baina nire buruak hori pentsatzen zuen. Baina gero ja asterakoan, ostras, ba, guztiz txundituta geratu nintzen. Ze ondo, Galdera, kuriositatea, ze ondo. errespetua. Bai, bueno, egia da, ez jala guztia dutela errespetua, bai nahi atoezen zait, bai duela 2 urte, eta bai aurten, ba, igual gala bat, igual izatea tipo terremoto, beste gala bat lasaiagoa, beste gala bat galdera pilo bat egiten, baina, bueno, horrek super ondo dena. Baina, ze importante da hori dena, no? Sensibilizazioa. Bai, uste oso garrantzitsua dela batez ere aurroie jartzea zenfeinen ba, desgaitasuna duten pertsona horiek, ba, zenfeinen konturatzea, ba, ez dela erreza ez. Igual, usten duzu pertsona bat gorpula horien, eta esaten duen, jo, igual, nena atxarroi daultzea, eta igual, aur bat, usten du hostelu baten modun, baina ez da. Eta, ba, sentsibilizazio jarri nahi horiekin, ba, usten duten, ba, ez dela erraza, bizitza gogorra dela, azken finean. Oso ondo. Beno, bukatzeko, orain urte batzuk baino seguruago eta konfiantza handiagoarekin sentitzen alzarete zeuen buruez? Bai? Zu, Peru? Bai. Konfiantza handia? Bai? Bai. Nahi bai. Nahi batez ere lagundu dit antzerkia. Onfentza gaiago izaten, ideiagoa izaten, bai pertsonalki eta bai antzezpen mundua deina bai, beran uste bai ez. Nire kasuan, pixkanaka konfiantza lortzen ari naz. Ze ni ikastetxean nengoenean eta bar, bullyinga sufritzen nun, eta berdin zaite, nahi dut kontatu eta bar. Eta, karo, horren baitan ere, ez dakit, ba, nire autoestimua nahi zegoen por los suelos. Ze, karo, nik nahi nuena zan bullyinga hori gehiago ez sufritzea. Eta hortako zer egiten nun, bullyinga egin beste nolbaiti. Beste pertsona bati egiten nion bullyinga. Eta, karo, gero ja pixkatu hartu nintzen ze bide hartzen ari nintzen, eta bar, ari nintzela, eta bar. Eta barkamena eskatu nion ze, ostra, joera hori hartzea ez da ona.
Eta gero defendatu nion ere bullying beste entaz, beste pertsona batzuek ere mina egiten zioten. Eta oraindik lagunak jarraitzen dugu izaten, eta hitz egiten, batzutan geratzen, eta gure harreman oso ona da. Eta gaur egun jendeak oso ondo tratatzen nau. Osea, bai klasean, lagunak ditut desente, kuadrilla bat baino gehiago daukat, eta horrek bai bultzatu nahuela pixka bat konfiantza gehiago izatera. Oraindik ez da una konfiantza que digas, wow, este tío es la hostia, baina bai pixkanaka hori lortzen ari naizela edo naturalagoa izatea, ez? Azkeneko galdera, zuek oraindik ez duzuelanik, baina zer esan nahi du zuentzat lan bat izateak? Niretzat lan bat izatea, lehenbizi gustuko duzun gauza bat izatea, zen uste dut, nahiz eta bada lanen egon eta gu ez, en finean, gustatzen zaigun leku batean egongoa dela eta daudela bedaie, eta gero laguna, en finean, zure idea laguna izango dira, baina bai, batez ere zure gustuko izatea. Eta gero ere ardurak bete behar dira. Baita. Ze azkenean ardurak ez baldin badituzu betetzen, enpresak ez du aurrera egiten, ez? Eta nire ustez ardurak. Gero egia esan, gauz bat txarra gerta lekizukela ez lantokian eta bar, hori gai nahiko konplexu samarra da, baina orokorrean ardurak bete behar dira. Eta gara bai, eta inola denos edo, baina eta ayuda a madurar. Hori, heldu egiten zaitula. Helutasun puntoi, ematen zu. Eta gero ere askatasuna eta independentzia, ez? Azkenean lana egitearekin dirua irabazten duzu, eta diru horrekin etxe bat lor dezakezu, eta hoxe, eta danakoa. Gauza pilo bat. Hori da, eta askatasuna. Askatasuna, batez ere. Zuek lan egiten duzue, zer esan nahi du zuentzat lan bat izateak? Hitz bat izan daiteke, Pertsonekin konfiantza eukitzea eta esatea zer egiten dezun gaizki eta zer ondo eta hortan enfokatzea eta hori. Nik hobeto da enfokatzea lana honetan. Eta pelu ezan nuna ere. Oso ondo. Beno, gaur oso bestelako historiak entzun ditugu, ane lanean eta hile apaintzaile izatearekin ametxetan. Peru kirolean pentsatzen, bai? Iker prestatzen eta bere bidea pausoz pauso eraikitzen, eta Mikel ezenatokiekin eta pantailekin ametxetan. Lan etorkizuna ez da kontratu bat lortzea bakarrik, zer gustatzen zaizun, zertan zaren ona, zer eman nahi duzun deskubritzea da. Ane, Peru, Iker eta Mikel eskerrik asko zuen ametsak partekatzeagatik Mindara Elkartearen podcastean, eta hurrengora arte. Gustora? Bai. Bai, egia esan bai. Bai? Jondo, esperientzia polita. Esperientzia polita. Bueno, pues eskerrik asko zuei, vale? Zuri.